Gabon familia eta udaleku zaleok. Larun batean lehenengo txanda amaitu eta atzo bigarrenari ekin genion. Eta hemen gara berriz Arantzati zuzenean Arantza Newsekin. Hon hemen gaurko aurrerapena. Gaur, gure gazteek, Arantza eta bertako biztanleak ezagutzeko aukera izan dute. Alkatean orden, alkatean non bizi den, alkatearen telefonoa, noizti dagoen weman Arantza, abar eta abar eta abar. Eta galdera hoien artean, hitz berri bat asmatzeko aukera ere izan dugu. Arantzarrak txora eginda utzi ditugu. Zer daki Ruki? Ba, guk ere ez dakigu. Hon hemen irudiak. Ez da existitzen. Luzeatu arropa luzeatu, venga! Ben. Kaixo. Au. Kaixo. Unitu bat, venga. Hola, oian. Unitu, hemen jati. Iker. Venga, tú salta, loco. Venga, gora, Ibon. Eta guzti salta. Iondo, txu. Osondo. Rengeldik. ¿Cierto? Vale. Va liberar. Venga. Vale, guai. Euskaraz. Bizi nahi dugu. Venga. Euskaraz. Bizi nahi dugu. Euskaraz. Bizi nahi dugu. Aurreko astean esan bezala, aste honetan ere gauza paranormalak gertatzen ari dira Arantzan. Realzaleak direnak aletizale bihurtzen ari dira eta aletizaleak direnak realzale. Zer gertatzen da Arantzan? Zerbait gertatzen alda urarekin? Beldurtuta gaude. Hon hemen irudiak. Eta nahin, hau perreala. Bota? Aupa atleti. Bota? Hau perreala! Aupa. Atletik. Eta bukatzeko pare bat gauzatxo bakarrik. Azteko, esan, harrituta gaudela eukitzen ari garen arrakastaz, bizita piloa Euskal Arantza Newsek eta benetan horrek arrotu egiten gaitula, arrotu zentzuenean noski, eta oso pozik hartzen gaitula, eta espero dugu tresna hau baliagarria izatea zuek informatuak izateko, eta beste aldetik esan, jada kortoekin hasi garela. Benetan, sekulako kortoak grabatuko ditugu txanda honetan. Baina horretaz, hurrengo baten hitz egingo dugu. Gabon familia, Gabona izan.